Garaietara egokitzeko estadio berri bat eraikitzea ez da gauza berria Realaren historian. 70ko hamarkadaren erdialdean, kirol mailan zein maila sozialean izandako azkundearen ondorioz, agerian geratu zen 1913an inauguratutako Atotxako egurrezko estadiotik irten beharra zegoela. 78ko ekainean erosi zituen Realak Zubietako lehen lursailak, 82ko mundialetik ekarpen ekonomikoak lortu ziren, eta eraikuntza hasi zen, baina iritik irtetearen aurkako ahotsak entzun ziren, eta proiektua gelditu egin zen. 80ko hamarkadan kirol arrakasta handiak iritsi ziren, eta terreno bila hasi ginen berriro. 1983an inauguratu zen Anoeta, baina pistak zulogunea eta jarleku kopuru txikia traba bihurtzen hasi ziren. Realak hainbat proiektu aurkeztu zituen, baina ez ziren onartu, eta orduan Donostiako udalak Anoeta berria egitea bere gain hartu eta estadioa egiteko pausoak ematen hasi ziren. Horrela iritsi ginen erreforma egin aurreko azken urratsera, 0 etapako obraren laguntza teknikoaren lizitazioarekin. Etapa hori, 2017ko udaberrian hasi zen, eta obraren gainerako zatia lizitatu zen, zimenduak eta kanpoko pilareak egin ziren. 2017-2018 denboraldian, hegoaldeko armaila bota eta Aitor Zabaleta armaila eraiki zen. 2018ko udan zehar, estalki berriaren zertxa nagusiak jarri ziren, zelaia beheratu eta alboetako tribunak zabaldu ziren. 2018-2019 denboraldiaren hasierarekin, Anoetak bestelako itxura dauka. Dagoeneko ez dago atletismo pistarik, zelaiaren ikuspegia hobea da estadioko leku guztietatik. Eserlekuen zati bat aldatu da eta Aitor Zabaleta armaila inauguratu da. Une honetan estadioaren edukieraren 3 laurdenak berreskuratu dira eta iparraldeko tribunako obrak hasiko dira. 2019ko udazkenean amaituko dira lanak, fatxada bilduta eta inguruak egokituta. Azkenik, 2019-2020 denboraldia, estadio guztiz berrituan jokatuko dugu. Estadio moderno bat, 40.000 ikuslerentzako lekuarekin gutxi gora bera, eta etorkizunean kirol zein aisiako ekitaldi handiak hartzeko gai izango dena. Beste elementu erakargarri bat hiriarentzat, onura asko ekarriko dituena. Datozen hilabeteetan, lanean jarraituko dugu ametsau errealitate bihurtzeko. Etorkizuneko estadioa eraikita, aro berri bat eraikitzen ari gara Realarentzat.